Gaurko elkarrizketan sarreran aurreratu dugun moduan Iñaki Urrizalki dugu gurekin. Nilsatik etorri da eta Nilsa urondakinak araztu, hiriko hondakinak kudeatu eta horniduretan laguntzen duen konpainia da. Nafarroako gobernuak sustatutako ur ziklo integralaren parte hartze prozesuan ere parte hartzen dutenez, horren inguruan arituko da gaur Iñakik. Arratsaldeon Iñaki. Arratsaldeon. Zer modu zaude? Ongi eta zuek? Oso ongi, eskerrik asko. Bueno, azaldu iguzu, zertan datza prozesu parte hartzaile hau? Bon, nik azteko nik esango nuke, gaur egun bi plan daudela indarrean. Alde batetik, ur horniduraren plana eta bestea saneamendu plana. Ur horniduraren plana, nire guzti dut onartu intzela, 1989an. Parketu, 1988an. Eta saneamendukoa, 1989an. Arrez geroztik, aldaketa batzuk egin dira plan nagoetan, noski, eguneratu egin dira nola baita esateko, baina oain ikusi dugu denbora zala. Errebizio sakona eta daiko sakona egin beharra, eta gero ere ikusi dugu behar dugula plan bakar bat. Eta ez bi plan, baizik plan bakar bat. Horretarako, azkeneko urte eta erdi, edo azkeneko hilabetetan buru belarri biligera datuak biltzen eta bar, prestatzen aurreko dokumentu bat, eta gaur egun dokumentu hori plazaratu eginda, eta horretarako, eta gero plana berez bere momentuan onartzeko eta mundu guztien irodokezionak jasotzeko eta bar, parte hartze prozesua sustatu egin da, eta egun hauetan nortan gabiltza. Eta nola gauzatuko da? Nola gauzatuko da, parte hartze prozesua. Bai. 10 bilera planteatu dira, hasierako bilera bat aurreko aste artean egin zen, gero 3 bilera tematikoak, nola baita esateko, bat gobernantzari buruz, bestea ziklo jasangarria egukitzeko, eta gero azpigiturak ere bai, jorratuko ditugu, beste bilera batean. Bilera hauetan ostiralero egingo dire, aurreko ostiralen egin zen lehenengoa, urrengoa datorren ostiralean, eta urrengo ostiralean bestea, azkena, azpigiturarena. Eta gero ere, zonaldeka beste 7 bileren egingo dira. Lehenengoa, intzan, Baztan eta Bidasoa eskualde hortan, atzo ere, Sakana mendialdea eta inguru hortakoa ere bai, hola, ja gauzatu intzan, gaur Pirineotako zonalde hori jorratuko dugu baita ere, Irun berrin egingo da, arratsaldean, dik buruz ari nahiz parkatu, baina uste bilar okerez banago Mairaga eta Goiko Herriberan jardun egingo dugu. Eta horren gostean, Irun herriko zonaldea edo eskualdea, Jurramendi eta Baldizarbe eta gero Herribera ere bai. Horiek izango dira egin beharreko bilera guztiak, parte hartze bilera guztiak. Eta ze helburu bete? Parkatu. Eta gero, itzulera egongo da, baina gero hori izango da otsailaren azkeneko astean eta martxoaren lehenengo astean. Leku bakoitzean berriz joango gera eta esplikatzera gobernuak zer erabaki duen edo zertan datzan momentu hartan proposamena jaso ondoren zertan datzan prozesu. Eta pizka bat aurreratzeko, helburuei dagokienez, ze helburu bete nahi ditu ur ziklo integralaren plangintza hau, honek? Plangintza honetan, helburu asko sortu dire, noski, bai helburu estrategikoak, bai ziklo integralaren inguruan, bai inguru giro helburuak ere bai, ezagupena eta sensibilizazioaren beste helburu batzuk ere bai, eta gero gobernantza, ekonomia eta tarifen inguruan ere bai. Nik igual bi azpimarratuko nahi dut. Lehenengoa,
nahi dugula, Nafarro osoan eta etxe guztietan, jatorrizko ura, jatorrizko ur kalitate ona jasotzea leku guztietan. Ze orain, badakigu, erabiltzen dan ura, jatorriz, ez da, esan dezagun ez du kalitate oso honik. Zeinbait lekutan bintzat. Beste lekutan noski, ur jatorriz, ur kalitatea ona da. Baina bestetan, ez da bat ere ona. Gero hori garbitu egiten da noski, eta ur edangarria da. Baina, araudiaren arabera noski. Baina, berez jatorriz, uraren kalitatea ez da ona lekuaz, leku batzutan bintzat. Nahi dugu, 2030-an, biztanle guztiak jasotzea ur jatorrizko ura kalitatezkoa bai. Hor ere betetik. Da gero ere, nahi dugu, ur hiri ziklo honetan, ur hiri ziklo honetan, nahi dugu. Zerbitzu profesionala, jasangarria, gardentasun egindakoa, eta uste dut jasangarria esan dugula baita. Bai, esan duzu. Hori nahi dugu lortu Nafarroan urrengo urteetan. Eta orduan ze datak hartu behar ditugu kontutan? Barkatu. Ze datak dira garrantzitsuak? Bueno, azteko nik esango nuke gaur egun, jendeak igual jakin dezan, Nafarroan 82 hektometro kubo erabiltzen dela gure ur hornidura. Zer esan idu horrek? Bueno, alde bat ditekan, 77 hektometro kubo erabiltzen dira bai hiri eta industrietan. Hiriko sareetan banatuta. Gero ere beste 16 bat, eta nekin osatzen dugu 82 esan dugu hori, 16 bat hektometro kubo, industriak toma propioekin nola erabiltzen dituzte. Guztira esan bezala, 82. Zen bat dira hori? Asko, litro pilo bat. Pentsatu dezagun. Hektometro kubo bat da metro kubo bat. Eta metro kubo bako izan, 1000 litro sartzen dira. Orduan, kopuru izaugarria da. 82 milioi litro erabiltzen dire urtean Nafarroan. Nafarroan osotara? Osotara, bai. Pentsatu dezagun baita ere, Nafarroan ur ezarik ez dakago. Hori egia da, beste lurraldekin alderatuta, hori horrela da. Guztira Nafarroan gutxi gura bera 5000 hektometro kubo sortzen dira urtean. Horregatik, guk erabiltzen dugu, bakarrikan, eguneko 2 baino gutxi, pixka bat gutxiago. Eta gure ibaietan gutxi gora bera, 10.000 hektometro kubo pasatzen dire. 5.000 Nafarroan bertan sortutakoak, eta gero beste 5.000 beste komunitate autotomoetan nola sortutakoak. Pirineotan, Huescan, Riosan, Burgosen, eta bar. Hori, nik esan horrek hori dela gure datorik igual importantena. Eguneko bi hori gutxi dela, alde bat egiten hori izan, hori ezakiten, maten du igual gutxi dela, bai, baina pentsatu egin behar da. Urtzen eta bogitzak balio da du. Eta horregatik, nahiz eta antza denez, ez izan kantitate oso altua, bai dela altua. 82 milioi litro asko da. Horregatik, kudeak eta gero eta zorrotzagoa izan behar dela. Eta asko galtzen da? Asko galtzen da, bai. Gu kalkulatu dugu eta oraindik ere datu behin-behinikoa dire, ez dira, oraindik ere sakondu behar da asko. Gure sareetan hartzen dugunetik, gure etxeetara eta gure tabernatara, gure supermerkatuetara, gure industrietara iritsi arte, gutxi gura bera, galdu baino ez dugula kontrolatzen 134 gutxi gura bera. Esan dezagun. Sareetan erabiltzen duguna, eta da, 76 hektometro kubo, horietatik 25
ez dugulak antolatzen. Bueno, zer esan nahi du horrek? Galdu egiten direla, ba, behar bada, bai, behar bada, galdu egiten dira gure sareetan, zuloak daude, eta bar, eta ura galdu egiten da. Baina, gero ere izan daiteke, ez dugula kontrolatzen behar den bezala, konsumoak daudela hor kontrolatu gabe, behar bada zenbatzaileak, kontadoreak ez dutela neurtzen behar den bezala, oraindik ere hor gauza asko dago, eta oraindik ere hori sakondu behar da, eta ikertu behar da askoz ere gehiago. Hori ere gainera ez da berdin leku gehienetan, noski, leku guztietan. Adibidez, hemen, bastan da bida soan, gu kalkulatu dugu, galtzen dala edo ez dala kontrolatzen eguneneko hartutako eguneneko hirurogeia gutxi gora bera, baina beste leku batzuetan, adibidez, Iruñeko eskualdean edo Tuteran bertan edo berrela, eguneneko hogei baino gutxiago. Orduan alde izugarriak eta oso nabarmena daude. Eta zein da ur guzti horren jatorria? Bueno, erdiak baino gehiago, Nafarroan, gutxi gora bera, eguneneko berrogei eta mabosta gutxi gora bera, lur azpiko urak dira. Bai, manantialak, putzuak eta lagoak osak. Urbasa, Lokiz, Iturri edo txikitxoak horre iparraldean, Arteta, eta bar. Riezu, gehiena lur azpiko urak dira. Gero ere, herriberan eta bueno, hegoaldean, beste motako putzuak edo beste motako lur azpiko urak elbetzen dira, baina lur azpiko gure dira nagusienak. Ehuneko hogeita malaua gutxo gora bera urtegietatik jasotzen da. Eugi, urdalur, itoiz eta bar, eta bar. Eta gero, beste gainontzekoa, Ebro eta bera kanaletatik gola elabiltzen da. Lodosako kanala eta gero kanal imperial ditutakoa. Hoi gutxo beraren ikustu dela erabiltzen den eguneneko amaika edo mabi edo horrenguruan gutxo beraren. Eta orduan, galtzen den ur guzti hori zer ikusia dauka jatorriarekin edo... Ez, galtzen denak ez daka zer ikusia handirik kalitatearekin. Hori bai, parkatu, kalitatearekin bai, zer ikusia handia du. Galtzen denarekin ez. Ur kalitatearekin bai, normalean, lur azpiko urak normalean ur kalitate oso ona ematen dute. Salbuespen batekin, eta da, hegoaldeko putzuak edo hegoaldeko bai, putzuak. Putzu koaternarioak edo alubialak guztien ditu. Ebro ondoan, Arga ondoan eta bar hor daude akuifero nahiko handiak eta gaur egun nahiko kutsatuta. Ze nekazaritza oso intensibo da hor, eta hor du nitratoak eta palagizidak eta pestizidak eta bar, ba horren bueno, kutsatu da. Bueno. Gainontzekoa normalean, bueno, eta gero, noski, Ebrotik hartzen den ura, edo Ebro de bere kanaletatik hartzen den ura, Lodosako kanala edo kanal imperiala, hortik hartzen den urak ere, nahiko kalitate eskasa du. Eta edangarria izateko metodo oso sakonak behar dira, edo oso intensiboak, oso trinkoak behar dira, hori edangarria bihurtzeko nola baita esateko. Gainontzekoa, iparraldean dauden iturriak eta manantiarak eta bar, normalean ur kalitate ona dute. Guk, gero ere, Nafarroan ditugun urtegiak ere, ur kalitate ona ematen ditu. Bai, Itoiz, Eugi, Urdalure eta horiek nahiko ur kalitate ona ematen dute. Hori bai, nahiz eta ur kalitate ona izan, edangarria izateko tratatu egin beharra da. Beti desinfekzioa behar dute, hori bai ala bai, eta noski horretarako kloratu, kloroa eman behar zaio. Hori bai, ala bai. Bestela, ura espada garbitzen horrela, urak
bakterioak edo horrelako zerbetola gutxi dezake, eta orduan gero hortikan gaitzakola sortu egin daitezke. Horregatik, nahiz eta jatorrizko kalitate gura izan, edangarri izateko tratatu egin behar da. Beti, beti, beti. Eta orduan, uraren kontrolari dagokionez, zeintzuk dira plangintzaren ardatz nagusiak? Eta nola gauzatuko dira? Bai, bueno, alde bat edigan, noski, planak plantzatzen ditu hor kontrol mota batzuk, alde bat edigan, bere gobernuak berak egin beharreko kontrolak, alde bat edigan, zerbitzuari dagokionez, eta helburuak hola lortzeko indikatzaile batzuk hola sortu egin ditugu, hori gobernuak kontrolatuko ditu, da gero, osasun publikoaren institutuak, noski, uraren kalitatea, ur horniduraren kalitatea kontrolatzen du. Hoi dira, nik uste dut, kontrol nagusienak. Gero ere, norberak, entitate bakoitzak, udalak edo mankomunitateak edo olako gauzak, konzejoak ere bai, bere autokontrolak, bere autokontrolakola egin behar dituzte, gehien bat ur kalitate hori bermatzeko. Eta hori gainera araudeta dago, hor araudi nahiko zorrotza dago, eta hori bete egin beharra dago, bai ala bai. Eta ur horniduren hobekuntzari dagokionez, zeintzuk dira plangintzaren ardatzak? Ba. Neurri asko dago planean, nik errepikatuko dut, orain guk zirriborro moduan hola azaldu dugu, parte hartze prozesuan gero hobetzeko noski, eta ordur ardatz nagusienak plazaratu ditugu. Bueno, zer nahi dugu? Lehenik eta behin nahi dugu ezarri kontrol nahiko zorrotza entitate guztietan. Entitate batzuk gaur egun nahiko kontrol ona dute, bere sareetan eta bere zikloan, adibidez, Iruñerriko mankomunitateak, edo Tuterako entitatea ere bai, baina bestetan, Jorramendi, Maidaga, enfin, batzuk, Sakana, bai, batzuk kontrola nahiko ona dute, beste batzuk ez hain ona eta guk zera planteatzen dugu. Norberak entitate kompetente bakoitzak eduki beharko du hor sistema bat kontrolatzeko bere baitan ditun azpiegitura guztiak, konsumo guztiak, ur kalitatea eta bar. Eta hori araututa dago, hori planean azaltzen da, zer egin behar du bakoitzak. Eta adibidez. Gero ere, noski, planteatzen dugu, hobekuntza batzuk ere bai, ze noski, galtzen dana edo kontrolatu gabeko ur hori jaisteko edo murrizteko inbertsioak egin beharko dira. Ze askotan ere, sareak oso zaharrak dira, orain dela 30, 40, 40 piko, 50 urte egindakoak, eta ja zulatuta eta gaizki daude, eta orduan galdu egiten. Bueno, hori ere, hemendik aurrera, aztertu egin behar da, leku begi zen, nun dauden arazorik handienak, eta hor orduan sare horiek hobetu egin beharko dira, pixkanaka, noski, baina etengabe. Eta izuriketei eta bueno, saneamenduari dagokionez? Bueno, nik gauza bat azpimarratuko nuke, eta da saneamendu plana gaur egun Nafarroan oso garatuta dagoela. Hornidura ere bai, ez hau pentsatu hornidura ez dago nikan hor garatuta, bai. Azpiegiturak iaia ez dana, baina gehienak eginda daude eta nahiko ongi funtzionatzen dute orokorrean. Saneamenduaren plana oso garatuta dago, gaur egun. Populazioen 98%, iaia 100%, ja, tratamentu biologikoarekin ja konektatuta dago. Horrek esan nahi du, bakarrikan geritzen direla herri txikitxo batzuk egokitzeko depuradora biologiko bat, araztegi biologiko bat. Hori Espainia mailan bakarrikan gertatzen da Errioxan eta Murzian, eta Nafarroan.
hor puntan gaude. Eta leku askotan ere, oraindik araztegi asko falta zaizkie hori bukatzeko. Gu, zorionez, handik egin da hor, eta hori oso garatuta dago. Noski, horrek esan nahi du dana bukatuta dagoela eta ez dagoela ezer ez egin behar? Ez, noski. Oraindik ere erronka handia ditugu, eta nik, bueno, hiru azpiregan marratuko nituzke, alde batetik. Araztegien mapa hori nola bitaz dugu osatu, bukatu hori, oraindik ere gutxi falta dira, baina batzuk badire. Berrogi bat araztegi oraindik ere egin beharra dire, baina noski txikitsuak. Hori alde batetik. Gero bestetik, araztegi batzuk ja zaharrak dira, araudi berri jaula sortu dira eta orduan gaur teknologikoki nahiko zarrak dire, orduan berritu egin behar dira batzuk, bai, hori egin beharko da. Eta gero, beste bi arazo, ja bukatzeko beste bi hildo nagusiola jorretu beharko ditugu. Alde batetik, gure araztegietan ur garbi asko sartzen zaigu, hori ez da bat ere ona, jendeak, nahiz eta igual jendeak uste hori ona denik, ona dela, ba ez. Araztegian zenbat eta ur garbi, erantzagun gehiago, orduan eta okerrago, zer da ur garbi hori, pluvialak, euri urak, iturriak, edo askotan ere igual errekatxoak eta alako iturritxoak edo alako gauzako lasartzen dira hor zean saneamendu horietan, hori ez da bat ere ona. Zehantzako, ez doa gure araztegintzako, eta gero ere guk araztegietan ura mugitzen dugu. Orduan, doblea, edo bikoiztu inbiar bine dugu kopuru hori, orduan, gasto energetikoa bikoiztu egiten da. Eta horrek, gasto izugarria du, guk, betzatu ezagun guk, gure gasto energetikoa dela gutxi gora bera, 2.000.000 euro urtea. Hori murriztu egin ditzakegu. Hori murriztu egin ditzakegu. Eta bestetik, gure araztegiak prestatuta daude gure hondakin organikoak tratatzeko. Ikusten ere gara, gero eta gehiago, gure etxeetan eta bar, gero eta gauza gehiago sortzen direla. Antibiotikoak, botikak, mikroplastikoak eta bera, eta bera, eta bera. Gure araztegiak ez daudela prest, ez daudela pentsatuta, hori kentzeko edo hori murrizteko. Gero hori begira, sekretatuko da, oraindik ere ez dakigu, baina ematen du, emetik hamar edo zortzi hamar, hamabi urtetara, jarri beharko dugula zeo zer, prozesuren bat gehiago, edo prozesuren bat, hori dana, oain gaur egun tratatzen ez duguna tratatzeko. Bueno, plangintzaren ardatz nagusiekin jarraituz, zer esan daiteke tarifei buruz? Bo, tarifa, nik gauza bat esango dut, albeak etik. Saneamenduari dagokionez, tarifa bakarra dago Nafarro osoan. Orduan, nahiz eta bizi, Baztanen, Isaban, Tuteran edo Sartagudan, berdin-berdin ordaintzen da. Berdin-berdin ordaintzen da. Eta gainera, tarifa hori ez da bat ere garestia esan. Ze Espainiako batez beste, nik uste dut, gurea dela irurogoi zentimo metro kubiko gutxi gora bera, eta Espainia batez beste pixka bat gehiago dago. Gehiago dago. Irurogeita bat, irurogeita bi. Orduan guk batez bestetik behera gaude. Baina pentsatu dezagun edibidez gauza bat, gure saneamendu plana oso garatuta dago, guk bakarrikan gaur egun inbertsio guztiak gure tarifa edo kanonarekin ordaintzen dugu, besteetan askotan ere beste gobernuak eta horrela laguntzen dute, gure kasuan ez, guk bakarrikan egiten dugu. Eta gainera, pentsatu dezagun baita ere beste gauza bat, ekonomia aldetik, Nafarroa ez dago batez beste Espainia bezik goian. Komunitateen artean, PIB per capita dolako zeak, irugarrenak gira.
eta ez batez beste, gu hor goian gaude. Hornidurari dagokionez, zer gertatzen da? 201 tarifa daudela. 201. 201 entitate kompetenteak, 201 tarifa. Eta gainera, alde oso, oso importanteak. Tarifa merkeena 40 zentimo, eta garestiena 1,20 €. Orduan, 3 eta 1. Hiru goizen da. Bueno, zer egin beharko zan hor? Bueno, nahi dugu, eta horretarako egiten dugu parte hartze prozesu hau, nahi dugu ikusi, aber, jendeak ikusten duen, egokila, edukitzego, hainbeste tarifa eta hain desberdinak, edo tarifa bakarra, edo zonaldeka tarifa bakarra, hori da egun hauetan eztabaidatu nahi duguna. Bueno, ur zerbitzu homogeneoa eta integrala eman nahi zaio Nafarroa osoari, eta hori nola lortzen da? Ba, ez da erraza. Esan bezala, 200 piko, 206 entitate kompetentea daude, orduan horretarako alde batetik. Helburuak garbi eta argi eta garbi jarri behar dira. Gero, leku guztietan helburu horiek lortzeko. Eta orduan horrek esan nahiko du, zerbitzu homogeneoak edo, bai, homogeneoak izango direla Nafarro osoan. Baina horretarako ere, betzen duen beharra dagoela, oso zaila izango dela hori lortzea 200 entitate balima daude hor medio. Nik ez dut esaten ezin gehozka denikan, baina zaila bai izango da. Gaur egun badakizu, gobernua sostatu duela proiektu bat, eta da, toki administrazioaren erreforma bat. Nahi dugu, gobernuak nahi du hori ordenatu nola bait, eta simplifikatu. Orduan, hainbeste erakunde horiek, hainbeste erakunde horiekin zaila da zerbitzu homogeneoak ematea. Ez bakarrik gure arloan, baizik hainbestetan ere bai. Horretarako, gobernuak sostatu du erreforma hori, eta proposatzen du sortzea, eratzea 11 eskualde, eta orduan eskualde horiek bere gain hartuko dituzkete, uraren kompetentzia edo beste batzuk. Nik uste dut horrek erraztuko duela pilo bat zerbitzu homogeneo hori eta profesionala homogeneo eta bar egukitzea. Eta ere, bueno, pertsona bakoitzeko emango den erabilera zehaztuta dago, ez? Nahi dugu, bai, bueno, hori esplikatu egin beharra dago. Gaur egun, Nafarroan, guk etxeetan ere baitzen duguna, bakarrikan gure etxeetan ere baitzen duguna, gutxi gora bera da, 118 litro biztanle eta eguneko. Ez dago gaizki, zenbaki hori ez dago gaizki, ez da bat ere gaizki. Zer normalean, zenbaki magikoa, normalean izaten da, 120. 120-tik gora, ez dago, ez gaude oso ongi. 120-tik bera, bai. Eta orduan, 118 ongi da. Egia da baita ere, leku guztietan ez dala berdin. Baizikan, leku batzutan asko zere gehiago kontsumitzen da, eta gehien bat etxe bizitza unifamiliarrak edo horrela balima dira, lorategiak, piztinak eta lagu gauzak balima dira, orduan, konsuma igotzen da, nabarmen gainera. Nabarmen. Guk nahi dugu, zonalde guztietan, batez beste, gaur egun Nafarroan dugu 118 litro biztanleko eta eguneko, nahi dugu eskualde guztietan hori lortzea. Nola lortzen da hori? Hor erakundeak, gobernuak eta udalak eta bar, zer egin dezakegu? Esplikatu jendeari ze garrantzia duen uraren konsumo murriztea, kontsumite behar dena eta ez gehiago, eta horretarako kanpainak eta alako gozak ingo ditugu,
bai eskoletan, bai orokorrean, baina gero jendearen erantzuna behar dugu. Nik badakit Nafarroa normalean, gai inguru giro gai hau oso barneratuta dagoela. Eta normalean, gure estadistikak, ba, Espainia mailan adibidez, goian daude, leku, osea, gehienetan. Hortan jarraitu egin behar da, hortan jarraitu egin behar da. Pentsatu dezagun adibidez, Espainian, batez beste, konsuma da, 125 litro biztanle eta eguneko. Guk baino gehiago. Eta guk hemen urrezarik ez dakagu. Beste zonaldeetan asko zere gehiago. Orduan, ez gaude bat ere gaizki, baina ezin dugu relajatu ere. Orduan, jarritu beharra dago, eta konsumo hori murriztu beharra dago alden neurrian. Gure etxetan. Dutxa bat hartzen dugunean, gogoratu beharra dago adibidez, itzali iturria jaboia eman bitartean, holako gauzak. Bueno, detaile txiki horiek baliogarriak izaten dira. Nik beti esaten dugu, osea, ur tanta bakoitzak balioa du. Eta adibidez, nekazaritzan, industrian edo igerilekuetan, golfean, jolasteko aisialdian, nola aurre ikusten da? Bueno, egia da, nik uste dut, adibidez, indust guk, adibidez, nekazaritzan, gu ezkerara sartzen asko plan honetan, golf eta olako gozetan ez da ere, baina industrietan, nik uste dut, nik esan gure gauza bat, nik uste industriak normalean, ero zaualspen batzuk ere badaude, industriak gero eta ur gutxiago kontsumitzen duten oski, ez beti, baina normalean saiatzen dira ur etekin handiena hartzen, edo eman hartzen duten urari, noski. Eta horretan industrietan normalean zenbat eta ur gutxiago gastatu, ordun eta kosto gutxiago eduki. Noski, ordun horretarako nik uste dut hori nahiko zabalduta dagoela. Gero ere planteatzen dugu beste gauza bat eta hori begiratu eta aztertu egin beharko da. Eta da, zenbat ur erabilera industrietan zenbat ur erabilerak ez du behar ur kalitatea handirik. Zenbait, barazkiak eta garbitzeko ez da ur kalitatea oso ona. Orduan, beste ur motako, beste jatorrizko mota erabiltzakegu, ur erabile horretarako. Bueno, holako gozak, nik uste urrengo urteetan, jarraitzen beharko dugula eta insistitu beharko dugula jendeak ur konsumo hori beti murrizteko. Eta ez idotzeko, askotan ere gutek pentsatzen dugu, zenbat eta ur gut gehiago konsumitu urduan eta garatuagoak, baiz. Bueno, lehenengo bilera bat egin dela aipatu duzu lehen, eta zen olako erantzuna edo interesa piztu zen? Ba, nahi kontrasgarria, ze 20 piko lagun bildu ziren bastan bidazoan berti zen, pero bigarrenean atzo ere bai beste 20 piko, bueno, ez da gaizki, ze bai, eta nik uste interesa sortzen ari dela, nik espero dut egun hauetan gainera proposamenako la sortu dire, bai bileretan eta gero lagun batzuk hola esan digute, gero bere iradokizunako la bihar bidaliko dituztela, Nafarroko gobernu irekiaren webegune bitartez. Orduan nik animatzen dugun dut guztiari, irakurtzeko plan hori, eta nahi balin badute zerbait aldetu edo proposetu edo, orduan bidari, zerbait. Eta noiz jarriko da martxan plana? Ideia da, gobernuaren ideia da, aurten, eta ez da erreza zehaztea, baina aurten onartzea plana, eta posible belima da, hartaz nagusienak foru lege baten bitartez onartu behar. Eta foru lege hori aurten ezingo da onartu, uste dut, orduan urrengo urtean onartu behar.
Bueno, orduan, nun jarraitu dezakegu plan honen berri guztiak edo nun aurkitu dezakegu birgogoratzeko, bai. Gobernu irekiaren webgunean, partaidetzan, hor dago banner bat, ur zikloaren inguruan. Eta orduan, mundu guztiak, jende guztiak, hor, begiratu dezake hor planak zertan dazan, hor dokumentu guztia dago, hor dago laburpen bat, tamar horri aldeko, nahiko errez irakurtzen da, gero plana bera eta gero eranski pilo bat, hor guk milaka datu hor erabili ditu. Hor dago guztia, eta hor erago izenak hor, bueno, jendeak plantatzen ditun, erako izenak ere hor begiratu indetezke, eta bar. Ba, mil esker Iñaki, etortzeagatik. Zuei. Eta mandako informazio guzti honengatik. Iazker zuei. Urrengora arte. Aio.